artista hau? Ba, oso erresa. Hau Madonna da. Bai, Madonna oso abeslari garrantzitsua da. Oso ondo abesten du eta dantzatzen du. Aktoresa moduan ere lan egiten du. Bestin, edita eta pelikula honetan parte hartu egin du. Oso aberatsa denez, mansio handi bat du. Begira non bizi den. Hemen berea besoetakoarekin dago. Adoptatua. Hauek bere umeak dira. Marcos eta bere aita eta Lourdes Maria. Bitxikeriak. Bere izena Veronika da. 55 urte ditu. Estatu Batuetan jaio zen. Bere aitaren izena Silvio Zizone da eta bere amarena Madonna Fortin. 7 anai arriba ditu. Ikeresez abesten du. Eta batzuetan euskaraz. Euskeraz? Ez da posible! Benetan, begiratu eta entzun.